Kuadrilla bat da liderra, institutuan nagusitzen dana, eta beste kuadrilla da, pixkat izango genuke ahulak edo, bai. Ez dianak, bueno, beti borrokan daude beraien artean, bai. Eta bi kuadrilla horietako bat deitzen da Sua eta bestia Eskularu Beltza. Sua taldeko liderra izango genuke da hemen agertzen da neska hau. Deitzen da Beire. Eta bere jaskera ere da nahiko, berezia, bera beti joaten da holako larruzko txupa batekin eta hola tulesko gonatxo batekin, gero badauka esku baten hemen ez da ikusten, baina mitoi bat, eskularru bat, hola narruzko eskularru bat moztuta bezala dauzkanak puntak, bai? Bai, hemen ikusten da pixka bai. Eta bera dauka oso izaera batzutan zakarra, borde xamarra, gaiztoa ere bada, batzutan gaizki tratatzen du, jendea sartzen da asko besteekin, bereziki beste kuadrillako batekin, Linda betzen da neska batekin. Eta orduan, batetik liderra da, baina bestetik jendeak halako beldur moduko bat badio. Edozein modutan, bilduman zehar ikusten da zergatik jokatzen du berak horrela. Hau da, zergatik Beire batzutan dan zakarra, batzutan dan gaiztoa, edo batzutan gaizki tratatzen duen jendea. Pertsonai honak ez dira beti honak eta pertsonai gaiztoak ez dira beti gaiztoak, edo beste modu batera esan da. Danak dauzkagu arrazoiak modu batera edo beste modu batera jokatzeko. Eta zentzu hor da nik ustot Beirek bukaeran batez ere lortzen da bana dela, nahiz eta hasiera baten jendean zati zen gaiztoa, bukaeran nik ustot lortzen da bala jendea pixkat bera maitatzea.